Lagunok, abiatu gara Pamposa furgonetan irritidean barrena. Irriz irri, herriz herri, kantu dantza eta musu, zatozte gurekin bizipoza zabaltzera. Pamposa, ongi al zaude? Hogeita 6 urte igaro dira jada, Pailazo taldeko kideak sudurgorriak eta zapata handiak jantzi, eta herriz herri irria zabaltzen hasi ginenetik. Asko dira urteak, eta gehiago Euskal Herriko lagunekin batera bizi izan ditugun abenturak, elkarrekin partekatutako irriak, malkoak, musuak eta besarkadak. Holtza gainean ez ezik, agertokitik kanpora ere, euskaratik eta euskaraz, umorea bizimodu bilakatu dugu. Umorea ez baita algara soil bat, bizitzaren aurrean dugun jarrera baizik. Ibilbide luzean, elkarlana eta elkartasuna Pirritx Porrotx eta Marimototx Pailazo taldearen ikur bilakatu da. Duela 4 urte, Irrien Lagunak kluba aurkeztu genuen. Eta urten, Bizipoza auzolan elkartea sortu dugu. Gizarteko alor ezberdinetan lanean diharduten orotariko taldeak biltzen ditu bere baitan elkarte berri honek. Familia eredu desberdinetako elkarteak, hijito elkartea, minbizia duten aurren familiena, behar ezberdinak dituzten aurren familiena, laguntza txakurrena, gorrak, kirol egokitukoak. Aurtengoan, elkartasuna landuko dugu. Elkartasuna, izkilarriz, garai nahasiotan horixe ezpaitago krisian. Sentitu, pentsatu, ekin, bizipozez elkarrekin. Lagunok, agendan aurkituko gaituzue, katxiporreta.comen. Ondo izan, Aio pelaio! bizipozi! Bizipoza dugu.